Gaurkoan, hasieran aipatu den bezala, kolaboratzaile batekin egoteko aukera dugu Mikel Bezunartearekin. Iratxe Nafarroako kontsumitzaileen elkarteko ordezkaria. Arratsaldeon. Berdin. Zer moduz? Ongi. Betiko martxan. Primeran. Bueno, hasteko badaukagu hor gai bat hitzarmen eta seguruen inguruan, ez da? Konta iguzu, zer gertatzen da? Bueno, Iratxek salatu duela, aseguru konpainiak dituzten hitzarmen horien ondorioz, konsumitzaileok kaltetua sortatzen garela, eta dela gai bat nahiko ez ezaguna dena, denok noizbait aitu dugu aseguru konpainiek badituztela hitzarmenak, eta orduan autoistripu bat gertatuta ordainketak iterakoan hor zerbait berezia badagola, baina ongi nola funtzionatzen duen jendan ikuso ez dakila, eta orduan saietuko gara, alde batetik gure salaketa egin, eta gero bertzaldetik ere azaldu nola funtzionatzen duten hitzarmen horiek. Hasteko hori, zer dira hitzarmen horiek, zein da arazoa edo zer da kexatzen? Arazoa bai izan den, jendea istripu bat izan da, eta naizta errua istripu hortan bertze batena izan, jendeak zaitasun handiak topatzen ditula kalte ordainak eta jasotzerakoan, eskatzerakoan. Eta hori da izuzen, batzutan bere konpainia berak, lagundu beharrean erreklamazio hori egiten, bere konpainia bera kalte ordaina mugatzen dulako, edo tramiteak iterakoan trabak patzen ditulako, edo dena delakoa inbehar duena ez dulako egiten, ez da? Hori jendeak ez du ulertzen. Nik uste dut, hau azaltzeko lehenbizi, gogoan izan behar dugula, gogora ekarri behar dugula, denok kotxea gidatzeko derrigorrez aseguru behar dugula, jakina, eta bertza gauza bat ere, autoan asegura kontratatzen dugularik gehienetan hartzen dugula estaldura bat edo kobertura bat, reklamazion de daños delakoa edo defensa juridika delakoa, eta kobertura horiek hartzen ditugula edo kontratatzen ditugula izuzen istripu bat gertatuta gure konpainiak defendatzeko, gu defendatzeko. Hau da, errua baldin bada bertze batena, bertzei kalte ordaina reklamatzeko, eta errua gurea baldin bada, orduan gu defendatzeko bertzaren antzinen, ez da? Hori da kobertura horren logika, kobertura horren helburua. Hori dela eta istripu bat gertatzen delarik, jendean zeiten du, bere konpainiari parte eman. Erran nahizu, ni istripu bat izan dut, egin dugu parte amistoso, edo ez dugu egin, atestado egon da, edo ez da egon, baina gauza da, istripu bat izan dudala, errua bertzeana zela, ordan nahi dut bertzai erreklamatzea. Konpainiak zuzenbidean bertze konpainiari idatzi behar dio, erreklamatu behar dio, eta biak ados baldin badaude, errudenen orden zehazterakoan, orduan tira, orduan etorriko da kalten balorazioa eta ordainketa. Normala denez, istripu batean errua izan duena, ordaindu beharko luke. Baina hor sartzen dire bete-betean, aipatu ditugun hitzarmen horiek, eta hau dena aldatzen dute pixkat. Eta horren ondorioz, hitzarmen horien ondorioz, nahiz guk errua ez izan, gertatu den istripu hortan, gure konpainiak ordainduko du dena. Hori ulergaitza da, baina hola da, gure konpainiak ordainduko du. Eta orduan gure konpainiak azaldu dudan prozesu hortan guri lagundu beharrean, bihurtzen da arazo. Ze peritazioa edo balorazioa azpitik egiten duen, eta erreklamatze eskubidea izan, eta zerbait erreklamatzeko ez duelako erreklamatzen. Gure konpainia bera bilatzen baitu ahalik eta gutxien ordaintzea. Hori da bizket arazoa. Hau azaltzeko, erranen dugu,
hitzarmen horiek derrigorrezkoa dira 2016-tik, lehen konpainia batzuek iten zituzten, bertze batzuek ez, baina orain derrigorrezkoa dira, eta hitzarmen horiek modulo batzuk ezartzen dituzte. Hola, eta adibide bat batuko dugu, 5.000 arteko kalteak baldin badire, errua izan duenaren konpainiak beti diru finko bat ordainduko du. Hau da, 5.000 arteko kaltea baldin badire, 800 euro pasa ordainduko du. Horrek zer nahi du, kaltea baldin badire, 200 eurokoak kaltea baino gehiago ordainduko duela, baina baldin bada, 4.000 baldin badire, 4.000 eurokoak ordainduko du kaltea baino gutxiago. Diferentzian ordainduko du gure konpainia. Ordan, nahiz da guk kulpa ez izan istripu hortan, gure konpainiak ordainduko du diferentzia hori. Horrek zekartzen du? Gure konpainia peritazio egiterakoan, peritazioa behar ez bezala egitea, azpitik baloratzea. Adibide pare bat aipatzagatik lehengo gunean, batek erraten zuen, gure boleagoan erraten zuen. Istripu izan, ezker alderdia jo zuen bertze kotxeak, baina gero mugitu nire kotxea eta eskuinekoa ere kaltetu zen. Konpainiak erraten zuen, eskuinekoa etzela istripuen ondorioa. Gure peritoa joan, nahi peritoa kotxea ikusi eta neko garbi ikusi zuen, bi alderdiak kaltetua zaudela, autoaren bi alderdiak kaltetua zaudela istripu beraren ondorioz. Baina bere konpainia bera, erreklamatu beharren bertze konpainia izaiten zuen. Baloratu kaltea azpitik, ez onartu kalte hoi istripu horren ondorioz gertatu zela, eta horrela kalte ordaina txikitzen saiatu, ez da? Eta bertze kasu batean, batek erraten zuen, izan nuen istripu bat, joan zen, nire konpainiak nuen tramite guzien, nire konpainia peritatu zuen, gero konpondu nuen kotxea, eta handik hilabete batzutara eraman bari izan nuen bertze arrazoi batengatik eraman nuen kotxea konzesionariora, eta konzesionarioen arrantziaten lehengo istripu hartan, radiadore eta ez dakizar, bertze pieza bat aukertu zirela, baina perituak ez zituen sartu, ez zituen baloratu, ez zuen baimenik eman pieza horiek aldatzeko, eta orduan ez ziren aldatu. Eta horren ondorioz honen aberia bat etorri zait. Halako gauzak gertatzen dira, zoritxarrez. Orduan hori da bizket, iratxek salatzen duena, ez da? Hitzarmen horiek konsumitzaileen kontra jokatzen dutela. Ze gure konpainia berak, haunitzetan zeiten du, kaltea 10-rekoa izan, baloratu azpitik, ze bera baita gero ordainduko duena. Eta guk gehiago reklamatu eta gure konpainia, bertze konpainiari erreklamatu beharrean, badaki berak ordainduko duela, ordan ez dio bertze konpainia erreklamatu nahi. Ordan hor sortzen da arazoa, ez dela. Hori da iratxek salatu duena, hori da harrigarria dena, ze hortako kontratatzen dugu kobertura hoi, reklamatzen de daños edo defensa juridika edo hori dena delakoa, eta bi aholku ematen alditu, alde batetik erraten aldugu, komini dela hortaz, beti kotxean ematea gure konfiantzazko tailer batera. Ze gure konfiantzazko mekanikoak guri erranen digu, txapista edo, erranen digu guri, baldin eta perituak ez badu dena baloratu nahi, edo dena konpondu nahi. Berak erranen digu, gure konfiantzazkoa baldin bada. Bertzea gauza bat erraten duguna da, legeak erraten dula, peritazioaren gainean ez adostasunik baldin badago, orduan lege berak aurre ikusten du prozedura bat, guk aukera ematen digu perito bat izendatzeko, perito horrek balorazioa bat egiteko eta balorazio hori egindakoan guk diskutitzeko gure konpainiakin ez bagaude ados, gure konpainian perituak egin duen balorazioakin. Hori dena da, pixket. Ongi, egoera aldatzen den bitartean ez, behintzat hori da egin dezakeguna.
Bai, egoera ez du uste gainera Leicester aldatuko denik, ze erran bezala 2016an aldatu zuten legea, seguruen legea, eta lege berak aurreikusten du, edo erraten du, hitzarmen horiek derrigorrezkoak direla, orduan ikusten da legeak bide hori hartu duela, eta orduan, nekez aldatuko dute, epe laburrean. Gauza da, konsumitzaileok hori kontuan hartu behar dugula, jakin behar dugula hori, eta orduan nahi bat dugu seguridade bat, berme bat, erran duguna. Erran behar ez fiatu, gu gainean egon behar dugula, eta jakin behar dugula guru konfiantzazko norbetek ikusi beharko dula kotxea, behar bezalako balorazio egiteko, errateko guri ze kaltetu den istriportan, eta hortaz ze konpondu behar den, ezta? Eta kontuan hartu beti, peritua, haunitzetan, konpainian peritua, baloratzen baldin badu eta arrisku hori badagoela, ez da, perituak errateko, hau ez konpondu, eta horrela faktura merketuko dugu, eta konpainian mesederako, eta holakotan beti gu galtzaile, ez da. Gainera nahiko gai ez ezaguna, ziren aipatu den bezala hitz. Nik uste, zerbait beti erraten da, baina nondik nora daien gai honek edo hitzarmen horiek, nik uste jendeak ez dakila ez. Orain badaki. Bestalde, Iratzek inkesta bat egin du, ez? Inzuen inkesta bat, eta inkesta hortan, hainbat gauzei buruz, galdetu zitzaion konsumitzaileei, baina nahiko nabarmen utzi zuen inkesta horrek, jendea nahiko haserre dagoela bankuen jokaerakin, eta bereziki jendea haserre dago iruditzen zaiolako bankuen kontratuak ulergaitza direla, ez da? 178 errantzuen bankuen kontratuak eta produktuak ez dituela ulertzen. Nik erran nuke gehiago dela edo gehiago garela, ze egitan kontratu zaila dire haunitzetan. Baina tira, 178 onartu zuen inkesta hortan, ez dituela ulertzen sinatzen dituen kontratuak. Horrek gero bere ondorioak baditu. Izan ere, azken hortetan, Iratzek izan ditu erreklamazio honitz, preferenteekin, swap, subordinadas, akzioekin, arrisko hondiko produktuak hartzen ditulako jendeak, jakin gabe ze kontratatu duen. Bertzeri gabe, bankuko langilek errandiolako produktu hona zela, beraren dako. Eta jendeak galdu du gainera, dirutza galdu du. Diru ikaragarria galdu du jendea, eta azken urteotan, nik uste denok haitu dugula komunikabideetan, egun batean horrengoan ere sententzik atera direla, reklamazioak etorri direla, eta nahiko pilpilan egon dire reklamazio horiek, ez da? Orduan, bertzeri gabe, azpimarratu, dakizuen bezala, eta hemen aipatu du, uda baino lehen, aipatu ginen, orain, Iratzek Leicester epaitegietan erreklamatuko ditula hipotekan gastuak, orain arte zoru klausulak erreklamatu ditugu, eta sententzia honiz etorri dire, gehienak konsumitzen aldekoak. Horrekin lotuta, ez da? Gaia horrekin ez dakitu, jendeak eju da, jendeak erraten du ez ditula ulertzen kontratu horiek, gardentasun gehiago eskatzen die bankuei, eta Iratzetik eskaera bera egiten dugu, ez da? Produktu horiekin eta komisioekin eta reklamazio eta galdera honitz egiten. Hori buruz, reklamazio eta keja honitz tortzen zizkigu guri. Eta nola ikusten duzu gaia? Zori honez edo zori txarrez dakit, baina
azkenean judizializatu da dena haunitz azken urteotan, sententzia haunitz etorri dire alde guztietatik, erran bezala, aipatu ditugu hemen produktu batzuk, bertze batzuk ez ditugu aipatu, baina hor dago Banko Popularraren akzioak, eta bertze hainbat eta hainbat eta hainbat. Eta hori da izuzen, jende ikusi dulako, oain arte, jendea galtzen zuen diru eta ez zuen erreklamatzen, eta sententzia horiek ezagututa, aterata, jendeak ikusi du, zenbait kasutan erreklamatzeko aukera badagoela, ez da? Jendea ari da erreklamatzen, eta horregatik iratxera llegatzen dira erreklamazioa honitz. Baina, dudik gabe, guk eskatuko ginuke, gardentasun handiago, eskatuko ginuke araudi hobeak, eta eskatuko ginuke bankoen aldetik jokaera aldatzea, ez da? Izan ere, beti hor hiltzen dire, jendan atzetik saldu nahian produktua jendeak ulertzen ez dituenak, eta haunitzetan risku handia dutenak, ez da? Gardentasun handia hitzarmenen aldetik ez, hasieran aipatu den bezala, eta gere bankuen aldetik, azkenean hori oinarrizkoa da. Bai, gardentasuna konsumitzen lantoki izugarri importanta da, ze bizi garen gizarte honetan jendea etengabe konsumitzen ari da, eta gauzak erosten ari da, eta kontratatzen ari da, denetik jakiterik ez dago, egun batean etxe erosten zu, bertze batean kotxa, eta bertze batean bidei bat, eta bertze batean ordenadorea, eta orduan, gardentasuna, informazioa, izugarri importantea da. Hain importantea da, konsumitzen legeak, oinarrizko eskubideak aipatzen ditularik, horien artean, zazpi horien artean aipatzen duela, informazio zuzena jasotzeko eskubidea badugula. Tira, baina hori arruna abstraktua da, eta gero hori nola bideratzen den, nola gauzatzen den, hori gero ikusi beharra dago. Baina hori, kontsumitzaileak jakin behar du, ze nora doan bere dirua eta dena. Dudik gabe, guk ere konsumitzaile bezala ardura bat dugu, eta honitzetan ez dugu galdetzen, nahiago dugu bertzaldera begiratu, konsumitu neurri gabe, presaka, hola, eta gero arazok etortzen dire. Edo bankoek aipatu ditugu, jendan nahi du rentagarritasuna handia atera bere diruai, eta diru horrekin espekulatu edo dirua irabazi, eta orduan, interesa handia eskaintzen dioten tokira joaten da, baina ez du begiratu nahi hori segurua den, edo horren gibilan zer dagoen, eta horrek arazoak ekartzen ditu. Nola doan guztia, bi gai hauek ez, oraindik gai asko daude jorratzeko eta ere pilpilean daudenak eta korapilatsuak, eta eskerrik asko etortzeagatik, Mikel. Ez horregatik.